Goroldioarena. Historiak kontatzen hasi lehen, jakin behar da dena nundik datorren. Eta honetan, badago euskal kontu bat, azaltzen diguna. Hasiera batean, ez zegoen ezer. Benetan ezerrez. Bakarrik jangoikua. Eta jangoikua, aspertuta zegoen, eta nola euskalduna zen, beti mala letxen zegoen. Hemen ez dago ezer egiterik, hemen ez dago ez frontoi bat, ez musean jolasterik, ez patxaranik, baina derrepende esan zuen, badakit, baina euskalduna naiz, emprendedore bat naiz, zerbait egin behar dut, zer egingo dut, eroski bat egingo dut, kontxo, baina nun jarriko dut. Badakit, lehenengo mundua egingo dut. Eta astu zen atzamarrau, eta halako harrikozkor borobil bat egin zuen, begira ze polita atera zaitan, eta horrekin hasi zen jolasten, buru gainean altxatzen, eta bizkar gainean buelta maten, eta hor sortu zen gure lehenengo harri jazotzailea. Horregatik, gure kirola hain zarra den. Baina, hori beste historia bada. Baina, horrekin aspertu egin zen, eta esan zuen, zerbait kolore pixka bat, eta jarri zituen zelaiak, basamortuak, errekak, mendiak, baina horrekin ere aspertu. Da, hemen mugitzen den zerbait behar dut, eta eta jarri zituen zomorruak, txoriak, animaliak, eta pertsonak. Eta guztiei hitz egiteko ahalmena eman ziren. Eta siestara joan zen, hemen, bilatzen agujetak. Baina, badakizue, ze gertatzen den gauzak azkar eta prasaka egiten dituzunean, txapuziak. Eta bizidun guztiak hitz egiten ari ziren bitartean, jangoikoak goroldioa ahaztu zuen. Eta denak hor berriketan, eta goroldioa madarikatzen. Jendea mendira joaten zen, eta begira goroldioa zepik guina, alfombra baten moduan, eta gabonak aiegatzen ziren, eta jaiotzen behar dugu, eta mendia eta nolengo dugu goroldioarekin, eta goroldioa, eta jartzen zuen jesixoetan Virginia, eta goroldioa, ezin zen kejatu, etzekielako hitz egiten. Baina inguruko bizidun guztiak konturatu zirenean goroldioak etzekiela hitz egiten, bere hitzak erakusten hasi ziren. Eta arbolak erakutsi zizkion bereak, sustraiak, enborrak, adarrak, gauza berde horiek, eta ardi batek bereak, ardi bat nahi, zein duzu. Baina baita ere esnea, mamila, gazta, artila, eta behi batek bereak, kontu nirekin, baina baita ere esnea, gazta, oso originalak etzien bintzat, tetrabrik, eta gizon batek bereak. Eta horrela, goroldioa bihurtu zen, munduko izakirik jakintxuena, denen hitzak zekizkielako. Baina halako batean, jangoikoa, siestan zegoela, esnatu eta, mekauen ni! Zer gertatzen damen? Nik egin ez dudana, beraiek egin nahian? Eta denei hitz egiteko ahalmenak kendu ziren. Eta bakarrik pertsonei utzi. Badakizue, jangoikoaren autoestima eta lantzeko, eskerrik asko jauna, ondo zaudete. Eta diote, hor amaitu zirela zorioneko garaiak, eta hasi omen zirela zorigaiztoko garaiak. Eta zoriontasunean bizi diren bakarrak dira haur txikiak, beraiek hitz egiten baitute txoritxoekin, landarekin, txakutxoekin, baina handitzen diren moduan, ahalmen hori galdu, eta zorigaiztoko garaietan sartzen omen dira. Eta horrela izan da, horrela da, eta diote horrela izango dela aurrerantzean ere.